Go aurrezkiarekin, zure diruan zeuk agintzen duzu. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Informazio gehiago laboralkutxa.eus webguneko gazteen atalean. Laboralkutxa, bada beste modu bat. Egun berezia atzoko Hondarribian. Urtero bezala, alardearen ospakizuna gauzatu zen. Aurtengoan ordea, Jaizkibelek konpainia gisa desfilatu du lehenengoz. Eta bai herritarrek eta baita erakundek ere, euren babesa erakutsi nahi izan zioten. Eguerdion. Fronte Popular berriak, Macronek Michel Barnier kontserbadorea lehen ministro izendatu izana gaitzetsi zuen larun batean Baionan. EH Baiko hautagai eta Frantziako Asanbladan ordezkari den Pello Dufok, Barnierrek migrazio eta segurtasunaren inguruan adierazitakoa ere kritikatu zuen. Hori argi da, bere lehen ministroaren agoan atera dien lehen hitzak dira sekuritatea eta etorkinen kontrako politika. Baina jendartek ez du hori itxaiten. Jendarteak sekatzen ditu aterabideak, jende sumeek bereziki hilabeteak bukatzeko, janaria erosteko ahalak izaiteko, autoan gasolina maiteko eta inguramenaren kezka nagusia izan beharko litaiken horren inguruan aterabideak atsemaiteko. Eta berak beste guzia main gainean maiten du, baina garantzitsua dena bat ere. Ordan bai, zaila izanen dira, agian, baina mobilizazioak sortzeko aukerak ere izanen dira. Ordan lan egin beharko dugu denen artean erakusteko emaitza bat izan dela eta emaitza hori errespetatua izan behar dela. Dute ikasturtea Euskal Herriko Unibertsitatean. 55.000 ikasle izango dira aurten EHUn, Donostia, Bizkaia eta Arabako kanpusetan zehar. Kurtsoari hasiera emateko ekitaldia, ostegun honetan gauzatuko dute Euskal Unibertsitateko arduradunek. Eguerdion guztioi. Ordu biak eta bat diren honetan ekingo diogu gaurko albistegiari. Atzoko Hondarribiako alardea izan zen Jaizkibelek konpainia gisa desfilatu duen lehen aldia. 28 urte igaro behar izan dira alarde parekideak aintzatespen hau lortu ahal izateko. Aurtengoan, salbuespenak salbuespen, herritarren eta erakunden babesak jaso du Jaizkibelek. Txilibituak gero eta gertuago entzuten dira. Jaizkibel konpainia da Hondarribiko alardean. Aurten udalaren babesarekin desfilatu du aurrenekoz. Nora Ferreira kapitaina du aurrean, konpainia erraldoia atzean, 1000 kide inguru. Aurten gainera Gernikako arbolan batu eta handik atera dira lehenengo aldiz. Beste konpainia bat bezala egoteko duen eskubidea aitortu zaio. Bertan espero zen konpainia ezberdinetako lagunen arteko elkarguneak ematea, eta argi ikustea elkarrekin herriko jaiak ospatzeko aukera dutela. Hondarribiko gainontzeko konpainiak ordea ez dira agertu, boikota egina izan diote Jaizkibeli. Seiko lerrotan, tatitibiliti, lerrotzera! Heldu dira goizeko 8 eta hasi dute desfile mixtoa. Kale nagusira bidean dira, gora Jaizkibel bezalako oihuak eta txalo gaiendu dira. Jaizkibel babestera etorri dira zenbait erakunde, alderdi politiko eta eragile feministetako ordezkari. Arartekoa, Emakunde, Jaurlaritzak, Gipuzkoako Aldundia, Hondarribiko Udala, EH Bildu, Podemos eta Euskal Herriko Bilgune Feminista tartean. Hondarribiko EAJak ere harrera egin dio historian aurrenekoz. Inoiz baino babes handiagoa izan du desfile parekideak. Halere oraindik bada jai baztertzaileen alde egiten duenik eta alarde parekideari bizkarra ematen dionik. Oraindik lana dago egiteko Hondarribian, alarde parekide publiko eta bakarreruntz. Edonola ere duela 3 hamarkada gutxi batzuk hasi zuten Jaizkibel konpainia loratzen joan da orain erraldoia izateraino.
Alardearen inguruan emandako aldaketa administratiboak positibotzat jo dituzte hainbat alderdi politiko, erakunde eta talde feministek. Azpimarratzekoa da halaber, udalaren ebazpenak konpainia guztiak elkartzen zituen arren, alarde baztertzaileak ez duela Jaizkibelekin Gernikako arbolan desfileari batera hasiera eman nahi izan. Jaizkibel konpainiak aurten inoizko babes handiena jaso du. Desfile parekide historikoa izan ere Gernikako arbolan egonda aurrenekoz eta zapateroa dantzatzeko eskubidea eman diote. Aurtengo aldaketak aurrera posotza dituzte Jaizkibelen. Asteko eta behin udalak publikatutako ebazpenan herriko konpainia guztiak batera biltzen dituelako Jaizkibel barne. Udalari legitimatzen diogula gu bere ebazpena bere dugulako eta erartu dugulako. Gainontzeko konpainiek baina ez dute ebazpena bete. Ez dira Gernikako arbolan batu Jaizkibelen ondoan utxuna irudikatu dute. Ondorioz euren desfila 20 minutu beranduago hasi dute. Jaizkibelek ez zeukan problemarik besteekin Gernikako arbolan egoteko. Jaizkibel ados dago denak batera desfilatzea eta ospatzeko alardea. Ikusten dugu aurrera pausoen aurrean batzuk atzera egiten dutela eta ez dutela aurrera pausorik egin nahi. Duela 30 urte ekin zioten alarde publiko bakar eta parekidagatik borrokatzeari. 26 kide ziren Jaizkibelen hasieran tartean Arantxa Urreta Bizkaia. Gure arrazoia dator giza eskubideen defensatik, gizon emakumeen arteko berdintasunaren defensagatik. Horrek ematen digu arrazoia ez, hasierako urte haietan pasagenduna. Aurtengo aldaketa txikien aurrean pozarren agertu dira zenbait erakunde, alderdi politiko eta eragile feministetako ordezkari. Alkatearen dekretuak aplikatzen dutelako Euskal Legea, eta Euskal Lege horrek zer esaten du, ezin direla oztopoak ipini mundu guztia emakumeak parte hartzeko oroz jaionetan. Inolako bazterkiarik gabe. Lehen urtea, keinuen urte izan baldin bazen, aurtengoa administratiboa izan da, Jaizkibel udalaren aldetik legitimatutako konpainia. Uste dugu urrats txiki horiek guztiak direla kontuan hartzekoak. Edozein kasuta ezin dugula relajatu, oraindik ere badaudela urratsak emateko alarde publiko, bakar eta parekide bat egiteko. Gaurkoan Hondarribin gaudela, baina Euskal Herri osoko festara trasladatu daitekeela hau eta badela garaia, gure herriko festa guztietan emakumeok eta bestelako gorputze disidenteok espazio publikoa hartzeko eta festan parte hartzeko dugun eskubide hori aldarrikatzeko, ez? Gaurtik aurrera konponbiderako bidean jarraituko dute. Alardea pribatizatu zen bere egunean emakumeok ez parte hartzeko, dagokigula erabakitzea nolakoa nahi dugun izatea 21. mendeko alarde hori, herriarena berriz ere eta horrek esan nahi du herritar guztio gizon emakumeok bertan parte hartuko dugula. Badago jende nahikoa alarde parekide publiko bat egiteko eta gu animatzen dugu udal gobernua behingoz antola dezan berriz ere tradizioak agintzen duen moduan alarde publiko bat. Fronte Popular berriak manifestazioa gauzatu zuen pasaden larunbatean Baionan. Macronek Michel Barnier lehen ministro izendatu izana gaitzesteko asmoz. Hautagai kontserbadorea postu horretarako aukeratu izana errespetu faltatzat jo du FPBA osatzen dueten alderdiek eta Barnierren lehenbiziko adierazpenek migrazioa eta segurtasuna aipatu izana ere kritikatu dute. Frantziako lehen ministro berriaren izendapenak hautsak arrotu ditu ezkerreko indarren artean eta horren erakusle asteburuan Fronte Popular berriak Baionan egin duen manifestazioa. Herriko etxetik abiatu eta Baionako kaleak zeharkatu ditu manifestazioak eta bertan izan da Peio Dufo Fronte Popular berriaren hautetsia eta Macronen erabakiaren inguruan bi irakurketa daudela dio. Irakurketa egiten aldira, bat lehen ministro hartzen duela hauteskunde horietan laugarren postuan atera den alderdi batean, hori harrigarria da. Bi, prest dela edozen konpromisu egiteko eskun mutuarekin barne bere politika mantentzeko. Zenta erran daiteke egiazko alternatiba bakarra gaur egun ekonomikoki eta sozialki eta inguramenari begira ezkerrak eramaiten zuela. Aldiz Macronek babesteko bere lagunak eta bere interesak nahiago du eskun mutuarekin beraz akordio bat lotu babesteko lehen ministro hori, Michel Barnier.
Coleb Cadebiel ezkerreko beste hautetsiak bere aldetik esan du, Macronek ez dituela errespetatu tradizio republikanoa eta instituzioak, eta ezin duela aldi berean botere exekutiboaren eta legegilearen ordezkari izan. Aurreratu dutenez, udazken beroa izango da kalean, Macron presidentearen aurkako protestekin. Eta manifestazioak izaki, atzo milaka gazte kalera irten ziren Donostian Ernairi euren babesa erakusteko asmoz. Gazte abertzale taldeak beraien aurka ezarritako isunak gaitzetsi eta Euskal Herri aske, sozialista eta feminista baten alde lanean jarraituko duela azpimarratu zuen. Ameslariak gara bai, eta gure amets horiek borrokaz errealitate bilakatu daitezkeela argi dugu. Ametsak egi bihurtzera goaz, Euskal Herri aske, sozialista eta feminista irabaztera goaz. Era berean, isunek eragindako zulo ekonomikoa oraindik ez dugu bete, eta hurrengo hilabetetan zehar ere zuen guztion ekarpena beharrezkoa izango dugu. Eta nola ez, aurtengo udaberrian, urteroko zita izango dugu gazteon eskutik ekimenean. Gaurdanik, dei egiten dizuegu gazteria independentistari indarrak biltzen jarraitzeko ekimen horretan parte hartzera. Eta beste hitzordu baten berri ere eman nahi dugu. Proiektu espainolistaren defendatzaileek Nafarroaren zatiketa betikotu nahi dute, gure hizkuntza eta kultura desagerrarazi, eta balio atzerakoiak gailendu. Horregatik, urriaren 12an, Tafallan mobilizatuko gara. Oldarraldi honi aurre egingo diogu eta Euskal Herria antifasista irabaziko dugula argi utziko dugu. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Gazteria! Gora Ernai! Igande honetan ospatu dute Iruñean Batasunaren pribilegioaren 601. urteurrena. Nafarroko hiriburuan izandako festak, 1923ko iraiaren 8an Carlos III nobleak Navarreria, San Fermin eta San Nikolas burgoak elkartuko zituen ituna sinatu izana oroitarazten du. Iruñak Batasunaren pribilegioaren 601. urteurrena ospatu du asteburu honetan. Iruñeko udaletxe plaza mendeetan zehar harresiz inguratuta egonda, non Erdi Aroko Iruña osatzen zuten hiru burgoek bat egiten zuten, Navarreria, San Fermin eta San Nikolas. Horrela mantendu zen 1423ko iraiaren 8 arte, Carlos III nobleak, Nafarroko erregeak, hiru burgoak entitate bakar batean elkartzen ziren ituna sinatu zuen arte. Mende askotako gatazken ondoren, eta agindu zuen toki horretan eraiki behar zela hiri berriko udaletxea, Iruñeko udala. Asteburua jendez beteta egonda hiria. Hiru egunetan zehar, musika, desfileak, janari eta ropa postuak, kontzertuak eta bar egon dira Erdi Aroan girotuta. Egun handia igandean izan da, non ehunka herritar bildu diren Aldezarreko Lubak izarrean eta kaletan Batasunaren pribilegioaren 601. urteurrena ospatzeko. Udaletxe plaza jendez bete da. Buru handiek eta erraldoiek kaleak hartu dituzte eta Pamplonesak arratsaldea girotu du. Udalbatzak ohiko desfilea egin du Iruñeko kaleetan zehar. Desfilea katedralera iritsi eta kanpaiek erantzun dute. Erraldoiek dantza egin eta Duguna taldeko dantzariek ohorezko arkua egin diete zinegotziei beren makila gorri eta zuriekin. Guztiek dantza egin dute udaletxean, autobus geltokira bueltatzeko unea iritsi den arte. Hiru burgoen soka dantzaren ondoren, erraldoiek autobus geltokirako bide hartu dute, hilaren 21 eta 22an San Fermin txikiton berriro kaleratera arte. Jardunaldia amaiera emateko, El Columpio asesino taldeak, 1989an Iruñan sortu zen musika banda abanguardista eta alternatiboak, doako kontzertua eskaini du Gaztelu plazan. Abian daia da ikasturtea Euskal Herriko Unibertsitatean. Gaurkoa klasetako lehen eguna izanik, urduritasuna baita nagikeri apur bat ere dira nagusi ikasleen artean. San Mameseko kanpusean izan da gazteekin hizketan Xabi Ealo.
45.000 ikaslerekin hasi du ikasturte berria Euskal Herriko Unibertsitateak, ikasle horietatik ia 9.000 dira aurreneko aurten matrikulatutakoak, ikasleen ehuneko 55ek euskaraz egingo ditu ikasketak, eta orotara EHUk 108 gradu eskainiko ditu aurten. Lehen urtez matrikulatu gara orain, unibertsitate honetan, eta ikasten saiatzen ari gara ingenieritza teknologia industrialean. Ingenieria industrial. Biologia. Ingenieritza mekanikoa. Medikuntza. Ingenieritza industriala. Gogo askorekin hasi dugu kurtsoa, eta uste dugu indar asko beharko dugula, baina ia golpea gaztera datorren eta pilak imintzen ditugun. Ondo jatea eta aurrera ateratzea guztia. Espero duguna da lehen urtean ez irtetzea unibertsitatetik, aso ikasta lagunak egitea eta gutxienez aurrera joatea karreran. Ondo joatea, ez dakit, gainditzea guztia edo... Ondo pasatzea eta aprobatzea. Aurpegi berriak, jende berria eta... Dalik eta laizterren bukatze berriro, eta hau da hiltza berriro. Esan digute oso zaila dela, baina... ez dakit, gogotzu. Lengo klasea esan nahiko lasai esan da, baina erne gaudez, edozein momentuan hasi daitezke zailtasunak eta hori guztia. Hasiera, gogotzu más o menos. Pixka gorra izango da, baina uste duten boakin lortuko eulatazia karrera eta toixeko. Ez, gazteleraz. Ja ingenieritza komplikatua da, beraz, euskeraz komplikatuagoa izatea mentzatu nuen eta gazteleraz aukeratu nuen karrera. Ez, erdaraz. Euskaraz ez dakit asko eta ingelesa ere aukeratu dut eta hori. Batxillergoa euskeraz eman eta azkenean gazteleraz matematikak eta horrela bakit eta hobeto molatzen naiz. Bai. Eta euskaraz ikastaren auto hori, zeba hartu zenuen? Euskara mantentzeko. Beti egin dut euskaraz ikastolan eta orduan segi euskaraz egiten eta badago. Unibertsitatez besteko Euskal Autonomia Erkidegoko ikasleek pasaden ostiralean izan zuten aldiz buelta. Kurtso berriari hasiera emateko, Zarauzko Oroki eta Herri Eskolan izan zen Imanol Pradares lehendakaria. Sare publikoan, matrikulazioen 94 D ereduan gauzatu da. Bi sareak kontuan izanez gero, haurretan eraben 170 arituko da euskarazko ereduan ikasten 2024-2025 honetan. Atzo ospatu zen Oñatin Euskal Diasporaren eguna. 7. edizionetan, 1974an Amerikaktako Estatu Batuetako Boise hiritik Oñatira arte joandako 80 irakasle eta ikasleak omendu nahi izan dituzte. ¡Baratos americanoak! ¡Americanoak! Helburua berrira etortzea zen, kulturaz gozatzera, euskara ikastera, eta hala egin zuten. Bueltan ikasitako guztia Ameriketara eraman eta euskal haziak ainaren zituzten beste behin ere. Hazi berrituak ziren eta sustraiak ondo errotu ziren. Beraien ekarpenari esker, gure hizkuntza eta gure kultura nazioarteko dimentsio berri batera eraman ditugu elkarrekin. Eta orain, aldaketa garaia honetan, elkarrekin eta irudikatu behar dugu gure arteko harreman berria, diaspora berriarekin harreman berri bat, alegia. Boisen egongo gara, Oñatiarren zai. Pasaden asteburuan, bi gizon espetxeratu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan indarkeria matxista dela eta. Bata Donostian, parkin batean emakume bati sexu erasoa egiten egotzita. Eta bestea Gasteizen, bere bikotekidea erailtzen saiatu izanagatik.
Irtetzen zaidan denengoa da, nazkatuta gaude da. Eta nik uste dut hori partekatzen dugun sentimentu bat da, batza osoa konpartitzen duen sentimentu bat da. Erasoa sufritu duen biktimari, udadaren eta hiriaren elkartasun guztia adierazi nahiko dugu. Iruñean, Alde Zaharrean pisu turistikoen lizentziak bertan bera uztea erabaki du udalak. EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiek gauzatu dute akordioa. Iruñeko udaleko EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin taldeek ekimen arau emaile bat abian jartzea adostu dute, gaurtik aurrera Alde Zaharrean apartamentu turistikoen lizentzia gehiago ez emateko. Prebentziozko hirigintza aldaketa gisa definitutako akordio honek auzoaren bizi eredua babestu nahi du. Haren merkataritza defendatu eta turismo eredu jasangarri bat bultzatu. 2030 hiri agendan azaldutakoaren ildotik. Turismo jasangarrien aldeko apostu bat egiten dugu eta gaur egun Alde Zaharrean bertan apartamento turistikoen konzentrazio handiegia zegoelako eta hori nolabait zabaldu nahi dugu hiri osoari begira eta beste aldetikan guk apostu egiten dugu Alde Zaharra zaintzeko eta horre suposatzen du gaur egun dagoen etxe bizitza alokairuren prezioak kontrolatu. Udalak aurrea hartu behar dio pisu turistikoen ugaritzeak dakarren arazoari, zeinen ondorio nagusitako bat auzotarren kanporatzea den. Gaur egun Alde Zaharrean 186 ostatu daude. Hau da, eremu horretako etxe bizitza guztien 2,8 eta hiriko pisu turistiko guztien 85 baino gehiago. 5 urtetan 80 ireki dira eta 21 eskaera berri daude. Zenbait lege aldaketa egingo dituzte lege egitasmoaren bidez, ezarritako helburuak betetzeko. Gaur onartu dute lege egitasmoa tokiko gobernuko batzarrean. Hirigintza aldaketa horrek ez du bestelako turismo ostaturik ukitzen. Eta beraz, hotelek, ostatuek eta aterpetxek egungo arau esparruarekin jarraituko dute. Espainiako lan ministeritzak berriro ekingo dio lanaldi murrizketaren inguruko negoziazioari. Yolanda Díaz ministroa buru duen entitateak 40tik 37,5 jaitsi nahi du astero lan egin beharreko ordu kopurua. Pasaden hilabeteetan, patronalak malgutasuna eskaldu zion Díazi prozesu honetan. Amaitu da Gasteizen Festival Jaialdiaren 16. edizioa. Telebistako ekoizpenen inguruko festival honek, Baia Semanita eta Pekin Express bezalako programen itzulera ezagutzera emateko balio izan du besteak beste. Iritsi da Gasteizko Festival Jaialdiaren 16. edizioaren amaiera. Irailaren 2tik 8 ospatu den telebista jaialdiak Gasteiz telebistaren munduan erreferente bihurtzeko helburua dauka. Regreso a las Sabinas, Alaska Revelada, La Abogada, Pekin Express eta Baia Semanita saioaren itzulera izan dira beste askoren artean aurten aurkeztu diren telebista programa berriak. Jaialdiaren amaiera emateko Ramon García, Roberto Leal eta Carlos Franganillo aurkezleen eta Carlos Latre humoristaren ibilbideak saritu dituzte bukaera ekitaldian. Errekonozimendua eman zaie telebistako hainbat pertsona garrantzitsuri ere. Haien artean Masterchef eta Maestros de la Costura bezalako formatuen abiarazle den Macarena Arreiri, Carlos Martínez kazetariari eta Irene Eskolar aktoresari. Hainbat telebista saio ere saritu dira ekitaldian, hauen artean Iker Jimenez Gasteiztarraren Cuarto Milenio eta Joseba Arginanoren Sukalherria sukaldaritza saioa.
Donostiako zinemaldia izarrez beteriko da aurten ere. Monica Bellucci, Pamela Anderson, Andrew Garfield edota Lupita Nyong'o izango dira euren lanak aurkezten festivalaren 72. edizioa izango den honetan. Donostia alfombra gorria zabaltzeko prest dago. Zinemaldirako 2 aste falta direlarik hiriak aurten ere jasoko ditu nazioarteko zinemaren adierazle handienak. Pedro Almodóvar, Kate Blanchett eta Javier Bardem Donostia sari ez gain Gipuzkoako hiriburura hurbilduko diren hainbat izar ezagutu dira. Irailaren 20 eta 28 bitartean euren filmak aurkeztera etorriko dira Pamela Anderson, Monica Bellucci, Jamie Campbell Bower, Ursula Corbero, Johnny Depp, Andrew Garfield, Tilda Swinton eta Lupita Nyong'o besteak beste. Modu berean egungo hainbat zinemagile garrantzitsuk euren azken proposamenak aurkeztera hurbilduko dira. Hala nola Jacques Audiard, Sean Baker, Edward Berger, Costa Gavras eta Gia Coppola beste askoren artean. Zinemaldiaren 72. edizioaren sarrerak irailaren 15 aurrera egongo dira eskuragarri goizeko 9 aurrera. Kirolaren arloan azkenik, hainbat berri dakarzkigu gure kolaboratzaile Jon Hernandezek. Azpimarratzekoa atzoko Kontxako Banderaren 2. eta azken jardunaldia. Aurrera, Jon. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez arraunarekin hasi behar dugu. Arraun lagunakek eta Urdaibaik duela urtebete lortutako garaipena errepikatu dute 2024ko Kontxako Banderan. Donostiako klubak bere historian 3. irabazi du denboraldiko banderarik garrantzitsuena eta Bermeokoak 8. Biek ala biek irabazi egin zuten 2023an eta aurten errepikatu egin dute. Lehenengo jardunaldia jokatu horretik hainbatek uste zuten Lugainene eta Bou Bizkaia favorito nagusiak zirela garaipena lortzeko. Aurreko igandean izandako emaitzak ikusita askok uste zuten biak zirela hautagai nagusiak, ia bakarrak Kontxako Bandera irabazteko, eta 2. jardunaldian iragarpenak bete dituzte aurreko igandean erakutsitako nagusitasuna berretsita. Horren bestez, arraun lagunakek 3 Kontxako Bandera ditu jada, 2022, 2023 eta 2024. Eta Urdaibaik berriz 8, 2010, 2011, 2014, 2015, 2016, 2022, 2023 eta aurten 2024. Aurtengo edizioan, 2 ontziek errepikatu egin dute 2023an erdietsitako garaipena. Urdaibaik, azken 3 ekitaldietan jarraian bereganatu du bandera Gipuzkoako hiriburuan. Emakumezko futbolan berriz Atletikek, Errealak eta Eibarrek Liga F hasiera eman diote asteburu honetan. Atletikek 3 puntu lortu zituzten Levanteren zelaian, huts eta bat irabazi eta gero, lehen minutuetan Irene Ogizak sartutako golari esker. Iskanbila 2. zatian gertatu zen, epaia Levanteri gol bat balio gabe utzi eta gero. Atletiken atezainak Adriana Nanclares oso partidu dotore egin zuen. Eibarrek ere 2 eta huts irabazi zuen Betizi Ipuruan, eta denboraldiko lehen 3 puntuak bereganatu zituen. Ane Camposek eta Esperanza Pizarrok sartu zituzten armaginen golak. Eta Errealak ezin izan zuen puntu bat ere bereganatu, Sevillaren aurka 3 eta 2 galdu ondoren. Padillak aurretik jarri zuen Sevillak 28. minutuan, eta Nerea Izagirrek banakoa egin zuen 76an. Gero, Kantek 2 gol egin zituen, 79an eta 73. minutuetan, eta 3 eta batekoa markagailuan jarri zuen. Partidako azken minutuan Labagosek 3 eta 2 egin zuen, eta Realarekin jokatutako lehen partidan horrela bukatu zen. Beste alde batetik, txirrindularitzan Primoz Roglic, txirrindulari esloveniarrak, irabazi zuen Espainiako bueltaren 79. edizioa, eta Stefan Kuhn nagusitu zen azkeneko etapa Madrilen. Txirrindulari suitzarrak saio bikaina egin zuen erlojuaren aurka eta 26 minutu eta 28 segundu bera izan zituen 24,6 kilometroko ibilbidea egiteko. Roglic izan zen 2. eta Mattia Cattaneo 3. Ondorioz, eta espero zen bezala, ez da inolako ustekabarik izan, eta Roglicek 4. aldiz irabazi zuen Espainiako buelta.
Harekin batera izan ziren podioan Ben O'Connor dekatlonekoa eta Enric Mas Movistarrekoa, bigarrena eta hirugarrena aurren ezurren. Mikel Landa berriz 8. tokian bukatu zen. Bestalde, edizionetan Wout van Aert eta Caden Groves nabarmendu ziren, 3. etapa irabazita. Alabaina, txirrindulari belgikarra erretiratu egin zen, erorikoa izan ostean eta ondorio txirrindulari australiarrentzat izan zen erregultarsunaren maiot berdea. Mendiko sailkapena Jay Vine irabazi zuen eta gazterionena Matias Eskilmos izan zen, Florian Lipovic eta Carlos Rodríguezen aurretik. Azkenik, Joko Paralimpikoetan, Higinio Rivero piraguista laugarrena izan zen VL2 200 metroko probako bere finalerdian eta A finaletik pauso bakarrera geratu zen. Higiniok ez zuen finalerako txartela lortu jokatutako sailkatze proban. Izan ere, serie bakoitzeko piraguistarik azkarrena sartu zen finalean eta Fernando Rufino de Paulo, cowboy brasildarrak, bere serian ezarritako erritmoa biziege izan zen berarentzat, gehiagizkoa. Bizkaitarrak 4. postuan bukatu zuen bere seria eta finalerdietara pasatu zen. Final handira heltzeko beste pauso bat ematera behartuta. Gaur eguneko bigarren finalerdian lehiatzea egokitu zaio, bietan zaienean eta gainera haizea kontra izateak ezion bat ere lagundu. Riberok 4. postuan bukatu zuen bere seria, 56koan denbora eginda. 2 finalerdiak kontuan hartuta 7. izan da. Parisko jokoetan bere parte hartzea amaitu ondoren Riberok bere hurrengo erronkak pentsatzen hasi da jada. Bask timeko kirolariak 2026an Milan Cortina d'Ampezzon jokatuko diren negu jokoetarako sailkatu nahi du. Aurreko denboraldian Higinio iraupen eskian eta biatloian lehiatzen hasi zen nazioartean, eta honetan gauza bera egingo du. Gure aldetik besterik ez. 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.